baina txapeldun, lanean tope! Zuz eta berna politia dakazune, hemen ambienterra izango da, etorriona! Aizu, Ziripot taberna zenbat urte ateak ireki zituela? Ba, duela ia 54 urte. 54 urte? Baina zu ez zinen hemen, oain dela 54 urte. Ni oraindik espermatozoidea nintzen. Eta zu bigarrengo generazioa. Hori da, lehenguzu Kermanekin batera, eta emaztea ere denak hementxe sartuta, zeuna familia. Zer eskaintzen duzu hemen, Ziripoten? Bueno, gehien bat jenteak ezagutzen du patata tortilla daukagulako oso landua, eta pintxo bereziak ere izaten ditugu, eta jendeak etortzen da norbaitek esan diolako piperbetea edo makaioa edo esan didate hemen oso ona dagoela eta etortzen da. Baina beste batzuk nahi izaten dute gomendioa. Asko etortzen da kanpoko jendea? Bai. Eguraldi ona datorrenean eta aste santutik aurrera, udan ere bai. Zer eskainiko diazu, zer egingo diazu sukalde horretan? Nik ikusi nahi dut. Prestatuko dugu brik kurruskaria. Bueno, hemen dauzkagu jamon jorra. Bai. Hemen barazki eta arrainagaz egindako saltza oso zaporetsua. Eta beste alde honetan daukagu gamba eta txakagaz eta berakatza eta perejilarekin egindako nahazte bat. Venga, banai duzunean, zure esku. Genero ona. Hori da importantea. Begira, guain gainean. Gozeagaz, ez da dira inor geratu. Ez da inor geratuko hemen. Ze azkar egiten duzun, bainate, ohituta ho, Bai. Hauela. Holango eundaka egingo nituen ja. Freidorara sartuko dugu. Bukatzeko ogi gainean jarriko dugu. Eta mengo honek, denbora guztian niri begirari da behinat. Bueno. Eta esaten du probatu, eta nik esan dut, bai. Maravilla! Plazerra handi bat izan da, segi horrela lanean, eta eman eurra, bai izena? Haupa Ziripot, haupa baina, eta gut! Ziripotek lortu du nire kalitatezko seilua! Gora Ziripot! Haupa baina! Egunon! Ui, nola begiratzen dut izuen, ai, ole! Taberna baten izena jarri nahi diogu kanta honi. And the canting is gimme hop, Joanna gimme hop, Joanna gimme hop, Joanna money lorimbo. The aukeraz is A. Calçot, B. Ziripot, eta C. Camelot. Where is the answer good? Bai? Ziripot, bai. I guess Ziripot. Ziripot, bai! Eta kanta da Ziripot, Joanna Ziripot, Joanna Ziripot, probatu! For you, the pinchon with you, oh! Hello! Kaixo! Kaixo, how are you? I'm doing fine, thank you. How are you? Beira, Yes. Okay, one question to the congratulations to the pinching, okay? Ziripot tabernak, Okay. 80garren hamarkadan open his doors in the 80s. Musika talde hauetatik zein ez da 80garren hamarkadakoa. Okay? Okay. Okay. A. Whitney Houston. B. Barricada. Quiero ser más rápido que ellos, echar todo a perder. C. Gatibu. You pensing? Yes, I will pensing. Negativo. I will pensing. Fenómeno. Gatibu da! The last one, C. Yes! Congratulations, my darling! To the pinching, to the Ziripot with you. Probing. Thank you. It's very good. It's very good. To the camping, to verduris, to brick. Okay, very good. No seeking. Goodbye. Bye-bye. Adiós.